egunok, gogoratzen zarete, duela urte batzuk gaizotu nintzen, eta ospitalean egon nintzen ingresatuta. Botika hartu nuen eta mototxak erori zitzaizkidan. Ospitaleko langilei esker, osatu nintzen eta ikusi, atera zaizki berriro mototxak. Handitzen naizenean, ospitaleko langilea izango naiz, bai, bai, bai! Erizaina! Prez nauzu porrotz! Ea ba! Ongi? Ongi? Oz ongi! Eta orain bota izea! Oh! Porrotz! Ahotik! Ez epurditik! Kotxoli de botri porrotz! Eskerrik asko, ospitaleko langile guztiei! Eta... Linka klikatu, eskerrik asko, ikuskizuna, ikusi nahi baduzue!